Aucha.info. Nafarroa, askatasuna eta demokraziagatik ez fasismoari. Ez zuten sekula demokrazia onartu. Ez ziren inoiz beren hilketetaz damutu. Bigarren errepublikaren aurka azpilokoan aritzetik hasi ziren. Gero, altxamendu militarra, zibila eta eklesiastikoa burutu zuten. Ari, gerra saindua deituz. Eta penintxula errugabeen odolarekin joziz jarraitu zuten. Beraien pentsaera etzeukan edonor hiltzen. Herria eta langileria erailtzen. Gerra zibil odoltsua eraginez. Gero, diktadura frankista ezarri zuten. 80 urte pasa dira estatu kolpetik, eta inbesteko hilketa eta hondamendiren erantzuleak ez dira oraindik epaituak izan, ez da beraien ondorengo politikoak ere ez, gaur egun erabateko impunitatea izanen. 80 urte pasa dira, baina Nafarroan azkenaldian erasoak, margoketak eta mehatxuak jasaten ari gara mota guztietako kolektibo herritar eta sozialek. Memoria historikoa lantzen dugunok, sindikatuetan gabiltzanok, euskara sustatzen dugunok, arrazakeriaren kontra lanean dihar dugunok, Sanferminetako peinetan gabiltzanok. Eta ez omentzen nahikoa, azkeneko zakarkeria Espainiako barne ministroak bota du. Bada, gerra zibila kitu eta 40 urte edo ez dakitzen bat urte, beranduago irabatzi nahi duenik. Horrekin, gerra zibila irabatzi zutenei babesa ematearekin batera, demokraziaren kontrako kolpe militar fascista eman zutenak ere babesten ditu. Bestalde, 2013an Nafarroako Parlamentuak onartutako memoria historikoaren foru legea betez, Iruñeko udalak Mola, Sanjurjo eta han ehortzita dauden fasista guztien gorpuzkiak beren senidei itzultzea erabaki du. Bazen garaia, baina hau egiten den bitartean, Emilio Molaren aginduz hildakoen senideek esperoan jarraitzen dute. Beren hildakoek bide bazter eta leitzetan jarraitzen baitute. Horregatik guztiagatik, Nafarrok aurrera pausu bat emanen dugu. Gure memoria historikoa berreskuratzearen norabidean. Gure duintasuna berreskuratuko dugu. Egun hori, errepublikaren alde borrokatu zirenak goraipatzeko izanen da. Frankismoaren aurka parte hartu zutenei eskerrona emateko eguna. Baina fasismoa ez da oroitzapen txar bat, besterik ez. Fasismoaren itzala luzea da. Gaur egun, Europan, mehatxu fasista ikusten dugu. Xenofobiaz jantzitako fasismoa, bestearekiko gorrotua azaltzen duena, desberdina izanagatik gorrotatuz, errefuxiatuen mamua astintzen duen fasismoa, pertsona hauek ies egiten duten guda, burutu eta mantentze lanetan Europako batasunak bere biziko ardura duelarik. Eskutuan mugitzen den fasismo bat ere pairatzen dugu, tarteka adierazpen askatasuna murrizteko saiakeran azaleratzen dena. Eta zentzu hortan, mozal legea dugu adierazpenik nabariena. Garrantzitsua iruditzen zaigu eskola, ikastetxe eta unibertsitateetan gure historiari buruz argi eta garbi hitz egin dadila. Eta gure lurretan, hainbesteko oinazea nortzuk eragin zuten ezagutzera ematea. Norabide hortan, pausuak emanez gero, egunen batean, datotzen belaunaldiei, askatasunean eta duintasunean oinarritutako etorkizuna eskainia izanen diegu. Modu berean, memoriaren aitorpena ez da erabatekoa izanen, ez bada gure balore errepublikarrak berreskuratzeko nahian ere gauzatzen. Egiazki demokratikoa izanen den gizarte baterantz abiatuz, fasismoaren aurpegi zahar eta berriak ukatuz, eta estatuaren edozein aginte postura iritzi nahi duen orori, ateak irekiz, errepublika bat sortuz. Gaur, atzo bezala, demokrazia ez da oparituko diguten zerbait. Egunero, harengatik borrokatu beharko dugu. Thank you.